Ni batalio izazetako kapitan itzan. Eta hementxe bertan gendun gure kuartela. Ordun, momentu hartan, Gernikan pakian bizizan. Ezan, ordun frentia oso urruti, eta guk gendun kezka bat, zergatik izautu gendun Durangoko bombardeua. Baina, gu etorri ginen gure konpainia konpontzera, zergatik jipoia handia hartu gendun frendian. 48 ordu bakarrik egin genitun duen, Gernikan. Uste gendun pakian biziko ginela. Baina frentia azizan jauzen, eta bai Elgetako tokin, baita Eibar eta baita Leketion, gudariak azizian atzeraka. Eta momentu hartan iritsi zan aprileko 26 egunura, eta Euskaldunak ez dugu behin astuko ze gertatu zan egun hartan. Aprileko 26 izen zan, astelena. Horregaitzik, izen zan azoke edo merkadu egune. Egon zan, baserriko jente asko etor zan. Han behien egoten zan, erize lekue. Eta hemen goizen, hemen pasilekuen, baserritarrak epintzeen euren geusek. Lauretan, gitxi gora bera, jobien kanpaiek. Da jente guztiz sartun zan errefugiotara. Egoten zan, hemen egon ziren lau. Hemen ikusten da, hormiegaz tapeta dau. Da lehengo 10 minuto gitxi gora bera, dureban edo izen zan lehengo bombardegoe. Hare, bombak emetik urrun josi ziren, antza errenteri zen. Nik etzetik urtena den, berdi hostien. Da joan itxen solora bedarra baten. Bedarra baten hauela, hor laurek 10 gitxi hauten, bandera batek urte ban hamen diton torrien. Hare banderi seinalete ban, kanpai joteko, da sirena joteko, jentie errefugiotara joan dizen. Da, orduene, nundi dator, pentsatzen, nundi dator banderi izin da, handik etorzen, arioplan ondi bet, hortik buelta oso emoan, da, eban inau gulpie, amentxe, da, hortxe bota bazen, 3 bomba. Gero abantza besten babota ban, eskendu ikusi urruntxuan gara ingen da. Geroa joan zan, da, ni torni zen etzera ba nire umin da bile. Ze enbrasada egon itxeen, da, besti txiki zeukinoen besti ebe, daren bile. Da, etorni txen nien, nego gizonatako niotik migaz bidintopen egin. Da, guazen etzera eta ez, atzera gehiago datoz da. Ni albainala bizaritzen, barranka jau kalien. Da, Kalle Santa Marian, egon zan errefugioa. Egorrezkoa. Da ni arraz joaten bilur zeiten itxen, egon zan artexo bizizten talar bat, telegrafo bat, telefonoak bertan daintamentue. Da ara joaten bilur zeiten itxen handik eskapo inaben. Andre eta umikaz. Sajoni berrera, kondanon antxaletien egon itxen sotanoan. Antxen nagoela etorzen abibet, abetik gerrakatik, eta buelta bakotxe botote bat bomba bat. Baten ez ban bota, buelta baten. Da bota zituzen, bedatzi edo bota zituzen arek. Da erek eskape egon nien, da errefugioan, egorrezko izin zala ez bombi jo, da tzi botan ganera, da entero egan errefugioa. Da hil ziren asko, egun zan errefugioan, hil ziren asko. Da erre izin bertan, errefugio eta guzti erre izin arek. Errefugio eta guzti erre. Nik urten aben handik, eta honetzen manua barrotire.
Eta ez, nago nintzen biharrien, da bombi bota bine, joan nintzen etxera arrapladan, pentsiorik etzin bota, gure etzin bota dela bombi eta. Ikusi eran duzut esana, hasi nintzen arrapladan, da, tornitxo naino arrapladan, da hemen junten nintzen, da bombi egez. Bat, eskola aldizen, da beste eskareko aldizen. Da neko monutzen zigarro bana bizeri. Da fumeten dauzela, entzutugun lako estampuzio itzel bat. Da, gu guztungun sentidu zebe. Behitzun alba batera, eta egon zan zigarroan jositxeo doladari jola. Behitzun entzun da, txo, jose hile dau. Da behitzun da, pentsiorik gabe bizita holakoan da, abe hile egon zan. Gero entzun arrapladan, purka, da egon aben, ona ganera. Da hemen gerniko famili bete egon zan. Da harako tazten ureta bota, eta gero inko zindu galitzu nintzen, da hemen biluran hauztien. Sartu ginean moltzoan, horreize erdi ingerura. Hortzen batu ginean ezeunok, danok gaztiak. Da, hortzen lehenengo konfusio handiz egon zan, batak esarataka beste didarrez, besti ezerien. Da, horretara sartu zan trakaduneskoak miliziano estuen dut izen zala. Da, arizek epine ban orden apurbet. Ezaban, ez dakigule zer paseko zan, edo zetari izango da zan guratzana, da, mesedez batzuk jesarri, jebeste batzu lurrean, jesarri. No putu usten da, lurrean jesarri txeko nitxela. Horzetan gauzela, atzera morroie sartu zen. Ze alakon baten izen zan, zarata hortz handiko bat, da, lurrea sartu zen barrureino. Da, horretan gauzela, jentia zizen batzuk errezetan, beste batzuk negarrez, besteke batzuk zarataka, da, prakadun eskori barriro sartu zen. Da, ezaban mesedez ordenantz egoteko, da, gizonak, da, mutil gaztien mesedez urtetako laguntzeko kanpoan zauzen eriduari. Guguri ez duzkun etxi urtetan. Amaitxute urte gendun danak, da, egon ginen esaten ia nun edo zelan izango zan, da, hasi zan abioi bet, tableteo zaratie botaten, ikusnamen gorantz, da jente ustizie hasi ostarabe sartzen errefugioetara. Ni gelditu nintzen, atien, zer gaitxik lehen egon nintzen barruen, da han egon zan beroagaz, da aize barik ile itxoin nintzen, horregaitxik atien gelditut nintzen. Da, hori, bombardoe, zen zan, ez da hitz, 3 ordu terdi barru. Egon ginen, 4 orduen. Nire gizona, 10 urretik orduntxe etorri txegon zan, gizona, aike, koinetie eta neure unie, eta beste 3 edo 4 hemen txegon ginen. Da, hemen etorte zinine, abioiek horti bueltan, atzera araskoan da botate bezan bombak. Da, are botate bezan nien, joan die pentsete gendun, urtete gendun horragan ikusten, da, ostara batzera beste batzuk etorte ziren. Ostara behatzera mendi bueltiek eben, da, ostarabe hor, bota, da, 4 edo 5 biderro lantzik. Etorri, bueltien, horra matraileu, da lagun ekitxe bezan. Da, atza hemen bueltien, da guk horra urtete gendu joate zinin, joan dilakoan, joan barikote zin, honino. Baina 8rekin gero izango zan, ezabanien, mesedez, sasoz urtetako, da, bakotxak alegina etxeko noberene zerake topetako. Da, urten gendun kanpora, gaba izen zan, orduz 8rekin geruk izen zan. Bai egon zan dana, gorri, zuri, argi, kompletamentian. Gernikera sartu zinien tropak Gerniken egon itxan. Bombardo pasata gero izan zen. Hemen elizan sartu ziren moruek. Bertore bezan euren bizimodu guztize. Hemen txeuki bezan hartxoak. Hemen txeuki bezan euren erropak, euren katxarro guztizek. Da gero guri ekarri euskuen garbitxuteko elizie. Da hemen pileen kaka egon zen eurek einikue, da ize begu gaur egin duen.
Hone garbitxasunek eta hone gauzek eitzeko, ayuntamentutik botota zuen papeltsu batzuk obligazio moduen etorteko. Eta gu ezin izenten genduen esan ez etxik. Da, holan txik etorten gin. Baina, zuerte antzileuk genduen, seguko nize, baina uste gendu zen, egin baina, egon zan hemen jentiego, baina bilur antzile bat paseta. Ze hor txorra buru aldien bezabin, baze, moroak zelan bioletan neskak hilizien, da, nik ez dakitxo hori egize bada, baina entzuti eukina ben, da, posik egon itxen holan liberintzen beste gauzetatik. Zenbat hil ziren ez dakigu. Gernika gelditu zen hemen ikuste zuen bezala. Dana errezan eta dana erori zen. Lehenengo esan zuen guk erregendula, gudariak errezuela. Gero esan zuen alemanak zirela. Eta gu badakigu frankistak esan duziala. Oain esaten due Frankok, oraindik esaten due Frankok ezakila ezer. Baina gu badakigu alkar ikusi ziala egun bat lehenago eta ordun alkar egin zuela akuerdua Gernika zu emateko. Besterik ez dakigu. Ez dakigu ze gertatuko dan, oraindik. Eta aber zer azaltzen dan berri, aber zein dan kulpablia. Baina oain arte gudarik esan duziala. Parritekua da, baina momentu hartan esan gauza polita. Zera izue, hola da, berritu due, baina gogoran euki dugu beti eta eukiko dugu handik zer intzuen gure Gernika maitean.